Gernikako jaialai pilotaleku ederra hor goitik ikusi duzue eta orain barnetik ikustezakezue. Gaur ere armailak bete-beterik izango dira. Gabon dizuela, zestazaleok. Gaurko partidan Goitiak eta Delriok Ladutxeren eta Mantziren aurka jokatuko dute. Benetan partida erakargarria da. Eta gurekin dugu Ibon Aldazabal. Gabon, Ibon. Gabon, Xavier. Bueno, orekatua eta gustagarria. Bai ez, eta garrantzitsua be bai, irabazi biharra daukie Goitiak eta Delriok, partidu hau, bestie ezin dabe jokatzen dira be, eta irabazti ondo komunikakue. Bikotera desberdinetako edi, bataz defentzakuk, Ladutxe eta Mantzi, Goitia eta Delrio erasokorrak, partidu politxe orekatue eta politxe bai. Eta kontrastea handikoa. Ane Murua Mendiaraz, gabon dizula. Gabon bikote, gabon ikusentzulea. Pero esaguzu, koka gaitezen, ze egoeraten iritsi den bikote bakoitzak gaurko honetara. Ibonek esan berri duen moduan, Goitiak eta Delriok irabazi egin behar dute aurrera jarraitzeko. 2-0 eta huts irabazten badute, azkeneko partidan Barandika eta Lopezen aurka, set bat egitarekin nahiko izango dute. 2-0 eta 1 irabazten badute berriz, Barandika eta Lopezen aurka, derrigorrez irabazi beharko dute. Eta Ladutxe eta Mantzi, pixkatxo bat lasaiago datoz, baina gaur txartela eskura dezakete irabaziz gero. Galduz gero, azken partida horretan gertatzen denaren zain gelditu beharko dira. Bueno, erki azalduta. Badakizuegu Kastelenero txandaka izaten ditugula Ibon Aldazabal eta Jokin Arbe. Jokinek gaur egun gogorra du, eren egun hiltzitzaien ama Jokini eta Izaro Arrebari gaur arratsaldean bertan izan da hileta. Eta, bueno, une gogorrak dira oso Jokinentzat eta Izarorentzat, baina amaren ereduaren indarrarekin egingo dute aurrera, eta guk hemendik besarkada estu-estuana bidali nahi diegu. Eta orain ikus dezagun, nola doan txapelketa? Eta pilotariak aurkezten astera doaz. Unai Narbarte arduratzen da hemen zeremonia maisulanak egiteaz. Eta erak esango digu, norden lehenbiziko hau. Zuekaz, Ales Goitia. Eta gerkoan Gasteizko eskolia eukidugu. Martina Xemengo pilotari elektrikoa. Eta dinamita handia duena atzelaria ere. Bikote oso indartsua osatzen dute. Gasteiztik etorri zaigu. Julen del Rio. Eta Lapurditxik, Lapurditik, bertako zenie, Getariatik, aurreko kuadroatan itzelako. Lengo astean partida, gorra jokatu behar izan zuten, oso gorra. Ludovic Ladutx. Eta azkenik aurten bigarren aldiz diardu Winter Series neguko lehiaketa honetan. Eta bigarren urte honetan sekulako maila erakusten. Galdu zuten egun hartan asko jokatu zuen eta lehengoan ere bai. Mikel Mantzi, Mantzi, haze maila ematen ari den. Bai ez, egiz esan Mikel, pelotari bat da, segurue, frontoi honetan edarto jokatzen dau, ondo hartzitzen neurrisek, fizikoki berreun tantora arte aldo jokatu,
eta horrek baliabide oso ondixe di, Gernikemoko frontoien. Eta gaurko honetan besan dozu aurreko partidue oso partidu gogorra jokatu dela. Eta euren taktikia izango da gaurko partidu era horretan jokatzi, defentsara, faio gitxi eitxera, eta fizikoki partidu gogorra jarri, aurkarixek berez erasokorrago edizelako eta beste erabateko joku topauko da belako. Urdinek partida gogorra planteatuko dute berriz ere, baina Goitia eta Del Rio nolakoak diren kontuan izan da. Ez da espero izatekoa aurreko egunetakoak bezain partida gogorrak irtetea. Ez, hori da, Alex bakigu zelakudan, elektrikue da. Segiduen azten da pelotien mobitzen, jokaldixe zaiatzen, apur baten mobitzen jokue, eta Julen berabe bai, esan dozu moduen, pelotari indartzue, eskuma oso indartzue daukena, eta bere erako peloti etopeten badau, eta bere leku etopeten badau, minazko eitxein zaiatuko dana. Orduan, ez taktika bi desberdin horre ikusiko gu, defentzako erasuan kontra, ikusiko gu, zeineketukin daben, bere lekure partiduen. Eta hainbesteko kontrastea dagoenez, pilotei dagokien ez ere ez dute gauza bera bilatuko batzuek eta besteek. Lehenbiziko tanto honetarako aukera duten pilotaren kiskia, 108 gramukoa, alegia hauek bizia nahi dute. Bai, Alesek eta Julenek pelota bizixia topauko dabe, eta alderantziz Ladutxek eta Mantzik pelota normaltxu haue edo bajotxu haue. Hemen duzue, Alex Goitia. Epaileek baimena noiz emango zain. Gero beste gauza esan bihar dana da, ia Alex Ameriketan egon da, Magic Cityn jokatzen, denboralditxo bat, azkeneko partidutik oin arte, beste jokoera bat, beste herrialde baten, bueltan etorri da, antzaixo batzuk eta ingo zitxun, baina ikusiko hui azlan adapteten danbe bai, era honetako jokora. Zaitango joku moduak eta hemengoak ez dute ezertan zer ikusirik. Dena da zesta, baina kinieletatik partidako horretara etorri. Eta pilotaleku hartatik Gernika gogor honetara etorri eta gauzak asko aldatzen dira. Eta tentsioari dagokionez ere, gauzak aldatuko dira noski, hemen armaila gera bat beterik. Goitiaren senitartekoek ere kuadrillatxo bat osatzen dute. Hori behize da, badauke pelotari munduti datorren mutie dugu eta badauke bai kuadrillarra. Tu! Ven un poquito. Hasi da partida. Julen! Levanta! Horror. Aire. Diot! Alex! Saca! Alex Goitia, bederatzi tarditik. Aire! Alame! Aire! Aire! Uso! Aire, Julen! Julen Aires. Oi, aire! Aire! Por dentro! Arrotu eta gora. Dos! Pilota ustez bizia izanagatik Importante ere arriba. oraindik lehor xamar dago eta hemen errebotera gerturatu ezinik ibili dira denak, hemen pixka bat arrotu duenean gora joan zaio Lapurtarrari. Bai, Del Rio atzeko zuren sartazen da, baina gartxu arrotu du. Ederki sakarrematean Ladutxe. Lehengoan ikusi genuen aldaketa bat, jarrerari dagokionez, lehenbiziko partidatik, eta gaur ere sartzeko asmotan etorri dela ematen du. Bai, egize zan bera, beti izen da apur bat pelotarixe, peloteora asko jokatzen da bena, errebez esatzeko zulura bota eta bota, eta igule gitxitzen ikusten dozune jokaldixek eitzen, baina, azken nien partiduek zer eskatzen da ben, eta zure taktika batzuk espadabiz efektibuek izeten,
aldaketak enbiozu, eta badaki errematetan, konfixantziaz botaten badau, eta ondo botata, kasu honetan bezala, ez dago inongo problemarik, eta hori betopo den bideu. Aukeretan beldurri gabe joan behar du errematera. Eta hor, oso ongi joan da. Eta lortu du helburua. Bana! Venga, Les. Bailone, venga. Busca, sin miedo. Venga. Beste pilota bat kantxara. Cayó dentro, Hau normalien ondino bajotxu izango da. Libre. Mantzi. Aire. Voy. Aire, aire. Saca ahí. Voy. Venga. Aire. Vamos los dos. Tú. Aire. Venga, lasai, lasai. Atzera goitiak. Aire. Venga, tranquilo. Diok. Aire. Dentro, Dale. Libre. A ver. Diok. Eskuinez goitia. Aire, voy si no. Venga, lasai. Aire. Oso pilota zaila jarri diote hemen. Entra, así que entre. Sartu nahi izan duen bezala behintzat. Edozein moduz ere zuen erraza izango, baina hor eskumaz gara ezkerreko paretaren kontra. Venga, venga. Bai, horre egiz esan, hain pastartute junde, eskumiaz jartzi barik errebesez jartzeko peloti izena, baina bere konfixantzako alderdixe eskumia denez, beti saiatzen da aldanik eta pelota gixen eskumia sartzen. Ondo kendua esaki hori. Amarretik Mutrikuarra. 11 terditik Gasteiztarra. Bien hablar. Julen, aire. Eta hemen pumpa goran sartzeko pilota zuen. Ez du asmatu. Habla antes, Habla antes. Venga, venga. Gauzak aginduak lehentxeago emateko, esan dio. Venga, venga. Horre, Detrás mío, zanbotzan igule alesek alaola alkoan errebotien erunez, berak nahiko era txarrien eukido peloti eta lagateko moduko izena. Erki kendu hori ere. Aire. Gol. Aire, Julen. Entra. Aire. Aire libre. Atzera Ladusek eskuinez. Venga. Eskuinez Del Rio ere. Pues no. Ñakoa eta tanto. Eta bat ustekabean harrapatu haitu guztiok Laduseren erremate honek. Zirudien errebesez sartu eta atzera jo behartzuela, baina azken unean Ñakoa egin du. Arroxamar nahi bauzu, oso polita, Arroxamar nahi bauzu, baina pilota motel leonearekin urruti geratu zaio. Hori da, hasieran botada benine mote ban, sentsazio bale, esprin hau ikustekoa izan da. Ez da heldu, baina ikustekoa izan da esprin hori. Gero datuetan ze abiadura hartu da, baina bai. Hori agertuko dela iruditzen zait. Atento aquí, Esprinik azkarrenetan. Aire. Bien tartera. Venga, llegas. Solo. Bakarrik, Ousi bakarrik. Batre kontrolik gabe. Zabalera, abiadura bizian. Bakarrik esan dio. Ladutxek baina. Zinezkoa zuen. Eta esan dizuegu, hor abiadura handi hartu izango duela. Bueno, orduko 28 kilometro pasatxoko abiadura hartu du Ales Goitiak esprin horretan. Venga, Bio, que torri. Eta alere ez da aski izan. Entra. Ondo Del Rio. Ladutxe. Aire. Eta Julen ari da hemen. Erren egiten. Kolo antxean dabil Gasteiztarra. Egiz esan,
berai da bize ataketan, alez egon nioke pelota gitxitzen ekuio parte hartzie, eta Julen estabil eroso, ez? Bestiek errez atzeratzen da, posturiai bakarri behitxute zelako erretze atzeratzen da pelotie, eta Julen ibera ikostautxeako, eta momentu horretan zentzazio gitxezu, honek ni baino gehiago izaten dabiz, neun nabil atzin eure gaurrien, eta horre arriskutu zileik, buruen bezartzatzu, eta era horretako utzek eitzen hastezaz. Gogoratu irabazi beharrekoa dutela gaurko hau. Goitiak eta Del Riok ezker horman balekoa izan da, ozta. Aurrean jagia egin arazi dio eta garri bini da. Gadutxe. Atzera Julene. Zaleak pilota goxez daude, nolako marmarra sortzen den. Atzera Goitiak. Eta Manez. Eginalak egin ditu erreboteatzeko ezin izan du. Eta gaur oso pilota goxe bereziarekin sumatzen ditu zaleak. Bai, nik uste dut Ales favorituetako da, publikoa favorituetako da, badakizelako espetakulo emoten daben, hemen espetakulo darrak, kustaldi darrak emoten ikusi hogu. Eta nik uste dut horreixe itxetzen dauela publiko, bere jokaldi ikusgarri horrek ikusteko dezietan. Eta bai, gertzen da publiko hor dagoela. Eskuinka da ederra izan da azkeneko hori. Dantzan jarri ditu aurkariak. Orain sakea luze ederkik endua. Berba! Oi! Venga, Julen, venga! Del Rio. Alesek eta Del Rio, Julenek bai edo bai bila pelota bizixe. Ia lortzen daben peloti bizitzen ze egizezan. Kasu honetan moduen, pelota bajotxu hau ez die eroso ikusten, ez die euren kualidadikin ez die bat pelota hori. Eta momentu ez jokuen, igerritzen da zelan asko berretzago eda bizela, bai Ludovic eta bai Mantzi bai. Eta Del Rio bat ere konfiantzari gabe ikusten du. Euskale! Ludovic Ladutx. Luze. Venga, Julen, está sacando muy bien, Lehen bizikoa. Venga, Ladutx, vamos, Muy bien, venga. Gehienez bost egin ditzakete, lehen bizikoa egina du. Venga. Sin miedo, Ale, sigue la bola. Venga, atento. Aire. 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 Del Rio. Entra aire. Nio, eman dio galanta. Goiko arlauzan izan da oza barruan. Orain hormabikoa, baina lekutara joan zaio. Eta horrelako gauzak izaten dira edo konfiantzaz gainezka zaudenean edo etxia hartu duzunean. Eta bigarren seinale dela iruditzen zaita. Bai, ez da Bape beroso ikusten, ez da Bape partiduen sartute ikusten. Ikusten dago berai atakau da esan dutena ez, atakau da bizela, eta nahi, sosela nahi dago aldatu hori, sosela nahi dago jokue, kasu honetan moduen, eta horra aukerak eta txarrak ez. Buelti emon bikotzai, Ales apur bat partiduen gehitxua sartzeko aukerio bat dauke, eta apur bat bere kidea lagundu buelti emoten. Ezin du hautsi, baina eutsi behintzat egin behar dio. Bai. Pazientzixa gehitxua bat, jogatu apur bat. Errebestada ederra, Bikain Mantzi. Goitia. Ieltartera luze moztua, ondo utrikuarra. Aire! Estoy, Hoy si no, voy! Eta hori kanpora sartu ederki egin du. Baina gero ezker horra utzitu eta duzenean kanpora. Eta nolako txaloak. Pero seguir, venga. Bai. Giro berezia daukagu gaur, oso berezia. Venga, Julen, venga. Va. Vamos ahí. Ahora. Akeak lau, erreferak zazpi. Pazientzixi, bida, pelotia jongo da berotzen eukiko da, aukerie bere ez, eskuma indartu hori aterateko, min eitzen juteko, baina bixe mitxartien,
Errebesa zeutzita utzi, junta izela pelotia berotzen, eta bakero hasi zeure erasoko edo zeure baliabidik erakusten. Ali, aire, libre. Venga. Hans. Aire. Venga, levanta. Ale. Zera Ladutxe, Goitia. Hoy si no. Unpagoran ondo Lapurtarra. Pásale. Aire. Voy. Mucho. Eskatu egin dio Goitiak, baina Punpagoran Del Rio bera sartu da. Sale. Pégales. Ez. Irtengo du, baina ez da irten pilota hori. 8-4. Eta orain arte errestasun handiak ematen ari da Goitia Del Rio bikotea. Atzelaria batez ere, baina bikote gisa ere orain arte ez dute funtzionatu, ez dute agintzen asterik ere lortu. Iñaki Goitia, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Beno, Alex, anaia, zer moduz ikusten duzu gaur irabazi beharrean dira, ez dago besterik? Bai, bueno, derrorra euki irabazti, partidu gatxe eukie, ikusten da besti zelago jokun dago izan, da, bueno, ia aukera eukizan, aurreko kuadrotan peloti topa da, tantu itxeko. 8-4, atzetik doaz, momentuz maldangora jarri zaielen zetau. Bai, lehenengo tipe partidu gatxe euki dabe, eta, bueno, oin marka horreik guztio, gatxe hau izta, baina, bueno, beti gora eta, venga, eurre. Zer egin behar dute, markagailua iraultzeko? Bueno, esan dutena, ia aukera baukez aurreko kuadrotan peloti topetako, da, ia frontiz aprobetxau, atzeatu peloti, eta, bueno, ia holan txipa tantu lortu maga. Iñaki, etxean sekulako afizioa duzue, zesta da zuen esango nuke pasiorik handiena, zuzeu ere Magic Citytik etorri berri zarelako. Bai, bueno, bizi guztixen gabez, hausia geure mundue, da, ia, holan txik jarretxu egule. Etxean zesta izango da izpide nagusia, Alex bera ere estatu batuetan izana da, zuzeu, noiz bueltatuko zara, noiz itzuliko zara bertara? Bueno, ara dinozu, denporak itxiriko torna, amaostegunako, eta torren barixekun banoi bueltan. Eta hemen zesta zarituko altzara egunotan edo momentuz atxeden hartuko duzu? Momentuz atxeden, ona oportan torna eta ben beste eusatu gitxa. Ederki, Iñaki, mi esker. Ai, zeu, esker. Gozatu oporrak. Ai, eskerrik asko, bai. Iñaki Goitia. Aita ere Iñaki. Estalari bikaina izana. Eta Aitona Tomasko jogana. Eta, bueno, inguru zabal guztian, zestalariak eta... Bai. Eta Ayuler, estamos ahí, venga, izketa nagusia, hori izango da. Hay que querer, seguimos. Bai, oio gorra, ingo da berba, bai, Venga. guztoko edi, bai, bera, bai, Venga, haitxe, bai, hori be, Venga. apur bat ingo da horri buruz, baina bai, gehien, zesta. 8-4, Ladutxe eta Mantzi aurretik. Háblame. Gora. Oskaldutako Mucho, Del Rio. Seguimos, David, venga. Bai, askotxi, behatzi tantutatik, Karisinak bost beragaldutakoak askotxu dira. Julen, venga. Ez da ikusten bat eroso, eta apur bat partidut ikusten da. Veales. Ludo. Oso motzean, baina balekoa. Bederatzi terditik atzera Del Riok. Aire. Aire. Ladutxe. Aire, entra. Venga, Julen. Hans. Voy. Outside. Izquierda, tranquilo. Bien. ¡Alex! Ederki luzatua. Aire. Goitiak eraman, Ladutxek. Txokoan zodakarri utzi du. Eta bigarrenean orain ere egin du lasterkaldi galanta. Bigarren aldiz egin du jokaldi hau. Vamos arriba, Lapurtarrak, getariarrak. Aurrekoan arroxeago. Hau oraindik ere hobea izan da. Bai. Ez du berehala etxi, Begira. Atzerak hasi joan. Ez du berehala etxi.
alegin galanta egin du. Baina bigarren pumpa egin berri zuen pilotak. Eta dejadaz egin duen bigarrena. Ladutxek. Sakea luze bai, baina luze egiez. Mantzi. Oso eroso jokatzen. Mutrikuarra. Ez dute, askorik ez dutu. Eta biotakara kopurei behitxute, seguruena desberdintasun oso handixik uskogu Del Riotik aleseta. Tanto honen bukaeran erakutsiko dizuegu pilotakada kopurua. Eta alde handia dago bai, orain etxia normabikoa, baina kanpora joan zaio. Goitiari eta bakoitzaren pilotakada kopurua ikusterik daukagun. Ibon Aldazabal gure adituak aipatu duen datua. Begira, Urdinek bi pilotakaren aldea, 26 eta 24, eta Marroiek berriz, Goitiak 14 pilotaka besterik ez, Del Riok 30. Eta arindo hau, oso arin. Venga, búscale. Bai, gainera da, ikusitzen dago, ez datu horrek zelan. Bi pertsona baten aurka da bizela, Ladutx eta Mantzi, bisek oso horrekatu edauke pilotakadak, eta Del Riok asko gehiago alestu baino, ez? Azken baten ikusitzen dago zelan bi baten kontra, eta horrek abantaia handixe da hori. Pumpa goran, eutsi Julene. Ea, zentratzen diren. Aire, Julen! Oix, no! Libre! Iagi egin erazi. Aire! Mantzi. Venga! Eskuinez Del Rio. A ver! Ladutxek pilota zaila sartu du. Gabriel Bondiantzikoa, baina honi moldatu da. ¡Barro! ¡Fuerte! Eta bat ere kontroli gabea. Markina Somingo pilotariaren errebote hau ere oso galtzaile. Hainbeste pilota galduta, nekez egin daiteke zerro. Bai, oingo honetan junda aldanik ez dana zemota, tantu eitxa bai edo bai, ezken baten parte hartze gitxi daukezunin, daukezun gitxi horietan saiatzeza aldanik eixen itxa ez, eta kasu honetan argi ikusi da hori zendara ez, nahi banetan zozelan zehoz errein aldatzeko partidue, eta askotan hori aldere bezkuten da. Venga, los dos. ¡Voy! ¡Estoy! Hemen hau gesan dio Juleni azken elementuan. Baina pumpa goran sartzea erabaki du eta huts egin du. Gasteiztarrak 6 galdutako. Eta lehen da biziko joko bintzat. Joan zaie, aspalditxo joan zaie. Venga! Bai, egiz izan, neko etzitute ikusten di, zeta bukatzeko desietan, baina, bueno, tanto honek aprobetxo hon biharzeten da, apur bat aldanik eixen eitzeko, tanto batzuk eitzeko, bintzet partiduen sartzen juteko, urrengo naiz eta zeta oso zai eukide baztia, urrengo zetari begire, apur bat esentzazio hobi hauekin azteko, ez? Eta hori topa geratzen zetantu eta. Julen, hablando. Voy contigo. Aire, otra. Beste bat. Aire. Voy. Pasa. Aire, hablando. Bien, Mans. Voy. Aire, entra. Voy. Venga, hostia, va. Bueno, oraigonetan lortu du helburua. Gasteizko atzelari indartsuak eskuina astindu du. Eta begira zer nolako arazoak sortu dizkien Urdinei. Hor, Mantzik eskatuko ziola pentsatzen dut.
Bai, ni pentsatu da hasiera baten apur bat frontizen pixkat korritzen dau. Goitxi bera botata naiz eta goitxi bera botata egon, bera jundiaren, bera bote korridora jartzera junda erosua baluko mo, baina eskin nahiko gorputzera torriako ladutxeri eta lagababan mantziko. Sartu egin da. Baina ez du bukatu, bien tartera Goitiak. Ezker hormari txatxita geratu da pilota, 6-13. Bueno, ea. Horain bitanto egin dituzte. Ea, sentsazio hobeak aurkitzen dituzten. Bigarren jokoari begira, bereziki. Atento, Hormabikoa, eta tanto. Bueno, hau espero izatekoa zen. Horrelakoak une oso kritikoetan ere egin izan ditu Goitiak. Bai. Aldakletara begiratu eta aitak eta denek buruaz ezetz esan arren berak atera eta helburua lortu. Bai. Eta orain bueno, gauzak doazkien bezala joanik. Etzen gaizki egina eta helburua lortu du gainera. Aire, Julen, aire! El Rio Eskuinez. Ladutxe katzera. Ondo, Del Rio. Aire! Bai, Julen, arrima, Dime! Aire! No! Aire! No, bote! Pumpagoran ezin Mantzi. Ez dituzte asko galduak. Bigarrena izan du Mantzi, beste bat Ladutxek, baina asko zer sendotasun handiago erakusten ari dira. Egindakoetan ez dago alderik. Goitiak eta Ladutxek launa egin dituzte. Eta Del Riok eta Mantzik bana galdutakoetan dago aldea, orain oso urruti geratu zaio. Pilota sakea ateratzeko nahikoa egin du. Zabalera nahita. Ondo Mantzi. Del Rio. Bueno, orain hasi da. Partida pixka bat Alesek eta Julenek behar duten jokoaren kolore pixka bat hartzen. Hau, Goitiak galdu du eta, bueno, baina behintzat bigarren jokoari begira tira gauzak aldatzenak hastea lortu dute. Gero jarraipena eman behar zaio honi luzaroan, baina tira lehen da biziko detailetxo batzuk izan dut. Hori da, partiduko horre momento batzutan ez genuen ezebez ikusten euregandik eta importanti izan, naiz eta zeta hau bizi da, baina dana dala gertatzen dala be, honetan du honek eitxe ikusti eure behin aldabela tantuk, aldabela kompetitu, eta behintzet hori garrantzitu da partiduan urrengo etapiai begire, bai. 14. Aire, solo. Aire, Julen. Venga, baja. Mantz. Buena. Mantzi, zabaletik. Ven. Oso ongi Mutrikuarra. 15 eta 8. Asko gehiago izan dira merezimendu osoz lortu dute. Lehen da biziko puntu hau. Ludok eta Mikelek eta Mutrikuarra ondoanek. Mikel, lehen set honetan jaun eta jabe izan zarete, helburutik gertuago zaudete. Bai, gure lan ondo txetorria, faiok ez ginen lehen beharra argizak hau. Eta, hori, nebez guk ez du faia, eurak akatxak egin dugu, eurak faia dugu, eta, baina bigarren zetakin ondo etxea. Garrantzitsua izango da bigarren honetan ere, partidan zentratuta egotea. Bai, azkenean, bigarren zeta honetan otzak ezaztia garrantzitsua, berdin irtengo da, dana ematea, eta berrondo juketan, ez? Zorteo, Mikel. Eskerrik asko. Gustura diardu. Marka Xabier, aurreko bi partidetan, bigarren setaren hasieran, pixka bat kostatu egintzaile Ladutx eta Mantziri, erritmoa hartzea, opari asko egin dituzte, beraz agian berriro ere mamuak izango dituzte hor, baina esan digunez,
garrantzitsua izango da ondo ekitea. Bueno, horretan zentratuko dira. Goitiak 4 egin eta 2 galdu. Berak erabakitako tantoetatik 167 aldeko. Baina jokoan sartzeko aukera handirik ez du izan. Ibilitako metroak gehien Ladutxek. 2011 eginak 4. Dejadazpi oso otoreak. Errestoan tanto hasieran eta atzean egindako bat ere bai. Galdutako bakarra. Del Riok 2 egin eta 6 galdu hasieratik ikusi dugu oso galtzaile, konfiantza galdu du eta ez dugu espero genuen Del Riorik ikusi orain arte. Mantzik 2 egin eta beste 2 galdu. Oso sendo, egonkor, ederki jokatzen, txapelketa osoan bezala. Eta datorren astelenean, ja egu berri giroan, hemen izango gara berriz ere. Barandika eta López Goitiaren eta Del Rioren aurka izango ditugu. Datorren astelenean, abenduaren 23an alegia. Eta partido horretan ikusi txelenengo zetaia galdu da bela Goitiak eta Del Riok, lehenanek esan daben moduen. Gaurko partidua irabaztie lortuko ba eben, oin partido hori bai edo bai, ostabe irabazi beharra dauke sailkatu alizeteko. Hala da bai. Ja, lenda biziko jokoa galtzearekin, oraindik ere gehiago estutu zaizkie gauzak, eta hau irauli eta hurrengoa ere irabazi egin beharko lukete. Bueno, ea, lenda bizi zer gertatzen den gaurko partidako 2. joko honetan. Lehen ez dira ongi sartu partidan, oso galtzaile batez ere Julen Del Rio ikusi dugu, oso galtzaile konfiantza galdu du. Eta Goitia berriz, jokoan sartu ezinik. Hor ikusi duzue. Eta hemen, esprintik azkarrena, 2 esprint ikaragarri jo ditu, dejada banatan. Lenda bizikoan 28,2 kilometroko abiadura, bigarnean 28,9. Eta esprintik luzeenean 26 metro terdi. Eta metro gehiago egin ditu Ladutxek, partidaren bukaeran ikusiko dugu bakoitzak ze estatistika dituen, baina abiadura motelean oso gutxi Goitiak, egiten duena azkarra egiten du. Bere izakeria dan moduen ez, dana bizi. Zestalari gazteak 1.000 lagunen aurrean hemen aritu dira, eta orain gaurko izarrak berriz ere kantxara. Sakea Ladutxek aterako du. Ayule, venga, va, venga. Venga, Les. Ea nola hasten den bigarren joko hau. Venga, Les, vamos. Gora. Zailen, Bat eta huts. Vales, venga, Gu geurera, venga, honetan. Venga. Hablando Julen, berbaina. Goitia eta Del Rio aurretik eta gu geurera, esan dio. Bai, oso importanti da, ziratik toperaztie. Hile edo biziku edian digorreko tanto danak, eta dana mondia dugu. Bien tartera indarrean Ederki Ladutx. Aukerarik duenean sartzen, eta
lehenbiziko partidarekin alderatuta, bigarrenean eta hirugarren honetan askoz ere erasokorrago, ideia argiagoekin. Venga, Farka. Búscale. Ludovic Ladutxe. 10 eta laurdenean Pumpa. Sartu egin da Goitia bien tartera, ez du hor aurkariak behartzerik lortu, zerua saldu besterik ez du egin, eta Del Rioren errebeskada berriz ere loratu egia. Bi eta bat urdinak aurretik. Bai, hor ikusi dagoa, aukeri aukida bela, apur bate mantzi aurreratute dauela, eta atzeko zulue utzik dauela, eta apur bate berek jartzeko agintzen, baina larri loratu dau eta goiko txapara. Ondo kendua. Vans! Aire! Venga, Canales! Aire! Oi! Erreboterako utzi dute, Goitia geraman, Ladutx. Aire, Julen, aire! Ezker Orman. Sartu du pilota, eta Del Rio gezin, 3 eta 1, orentxe estutu behar dituzte hortzak. Bai, ezin dabe aldetan laga bestiei, eutzin ditze, azkena arte borrokatu eta etzipeni barik jarraitu. Ya está, Julen, ya está, tío, ¡ah! Ondo kendua hori ere. Entra! Erki Pumpa goran. Aire, Julen, libre! El Rio. Vans! Oi! Sigue. Aire! Los 12. Venga! Solo! Aire, Julen! Venga! Aire! Aire! Venga! Todos! Aire! Ladutxe. Ormadikoa eta sarean Dottore. Denborak zeinen ongi markatu dituen. Bai, Dottori izen da, benetan errematie, edarto geratu dau, ja edarto markau eta suabe, ormabikue, angulo edarreaz oso politxe bai. Onatx, eskuinez. Aurkariak dantzan jartzen saiatu da, baina... Venga, Julen, venga! Bikote barkatuko didazue, baina hemen arpaietan oso aurpegi ezaguna daukagu. Eba Isanta da bera, aktorea oso ezaguna mundu mailan. Eba, buenas noches. Hola, buenas noches. ¿Qué hace Eba Isanta en Guernica? Bueno, lo primero es cómo me habéis localizado. Estoy fascinada. Bueno, he venido con unos amigos a pasar unos días por aquí, por vuestra maravillosa provincia, y por sorpresa me han traído aquí diciendo que era teatro rápido. O sea, me han engañado. Pero estoy fascinada. Pues te ha tocado todo un partidazo. Sí. Es la primera vez que veo este tipo de deporte, tengo que confesarlo. Había visto pelota vasca con mano, pero nunca cesta punta, y me parece maravilloso. ¿Cómo ves el partido? ¿Qué te está pareciendo el ambiente, la gente? Me parece muy bien. O sea, es todo como muy tranquilo, muy familiar. Me sorprende mucho que sea un look tan lleno. Y luego me gusta mucho el ritmo, porque ya me han explicado, me han tenido que explicar las reglas del juego, los de los juegos, etcétera. Me parece fascinante. Y fíjate, pienso, ¿qué preparación tienen? Porque lo primero que me viene a la cabeza es pensar en cómo son capaces de captarla en la cesta, mantenerla un segundo. Eso me parece imposible. Yo sería incapaz de hacer esto. Yo también soy incapaz de hacerlo. ¿Lo has probado? Yo tengo que probarlo alguna vez porque me parece un arte muy difícil. Es un arte, es dificilísimo. Muchísimas gracias, eskerrik asko, Eva, por estar con nosotros. Sigue disfrutando. Gracias. Eba Isanta, aktore espainiar ezaguna.
Eta gaur lehen biziko aldiz. Venga, Julen, venga! Zesta punta ikustera etorria. Engainatuta ekarri badute ere. Búscale, sin miedo! Bai, eta txundituta ez egiz esan, askotan lehenengoz ikusten da benien kirol hau, askotan zuerta bazten hori bai, eta noi zuerta bazku, lehenengoz ikusten egin harritxute gatzen di movimenduekin, jokatzeko eriaz, ritmoakin, eta asko gustetzen kirol bada, zuzenien ikusten da benien. Eta gero berak esan duena harritutanago astelehen batean, alako jendetza nola bildu den. Eta lehenko astelenean eta hurrengoan, eta astelenero, hau Gernikan sortu den mikroklima gustagarri honen ondorio, eta horregatik etortzen gara. Hain pozik. Baina bigarren joko honetan ere ez dute sendotasunik eta jokorik aurkitzen. Ez. Goitiak eta Del Riok. Ez da lehenengoko jokuan era bardin-bardinien hasi da bigarren. 6-1. Eta kaltzeak baino askoz ere amorru eta min handiago emango lieke. Hain itxura kaskarra eman da joan beharrak. Aire, Julen! Dos! Aire! Voy! Hans! Aire! Mantzi! Aire! Solo! Goitiak bakarri dago bai, baina sartu du mutrikoarrak. Aire, goizinu! Eta jarri. Eta ezkerro eman sartu. Reales, Aurrelariak esan dio bakarrikago. Egin ezak alduana eta pilota zaila sartu eta begira non jarri duen, zeinen erki jarri duen. 7-1. Bigarren joko hau ere, hautsia. Askoz gehiago izaten ari dira, Ladutxe eta Mantzi. Bai, aspektu danetan, oso serixo, ikusten di defentzan lan edarra itxen da bela, fizikoki estabe bape oso ondo gauzela, eta egiz esan, txapelketa horra jun ala, gaur irabazti lortzen badabe, eta zailkatzi lortzen badabe. Oso bikote kompletu ikustot fronto honetarako. Atzera Goitiak eta lortu du helburua. Hormabikoa jodu. Iritsi eginda Ladutxe honek beste hormabiko bat. Dena alde zuen. Eta ezker horma hundiarekin asko behartu du Mantzi. Ezin izan du pilota saskiratu atzelari Gipuzkoarrak. Ez zuen erraz. Angelu handiarekin. Zein da. Itzulka joaten da pilota hori eta errenditzea beti da zaila eta are zailagoa. Pasatutako pilota delarik. Venga! Mantz! Libre! Busca! Eraman Ladutxe. Goitia! Pumpa laster sartu izan balu aukerakoa zuken, baina ezin izan du 8-2 eta lehenbiziko jokoaren handia du. Jon Zarandona daukagu gurekin, Jon Gabon. Kaixo Gabon. Gazteiz Jaialaiko arduradunetako bat da Julen Del Riorekin batera, gaur hemen izan dira, set artean aurrak gozatzen ez da, pilotan. Hori da, gozatzen, hemen dauz danak. Hemen kriston gogua etortzeko, eta bueno, hemen gauz, eskerreak eman nahi dugu baitare Gernikako eskolek eta eraman eta baitare, hona erakartzea gaitxik. Gaur gozatzen ez, sufritzen ari dena Julen Del Rio da kantxa barruan. Bai, hala ikustu bai. Aber sartzen diez pizkatzo baten, eta buelta ematen dutzie. Maldan gora jarri zaie partida, sinesten alduzu irauli aldaiteke markagai hori. Espero baietz. Jungo ikusten, sartzen diezen, eta animo. Gazteizen oso sendo indartxu dago ez da, zesta punta? Bai, guaz gorantza, izan dugu urte batzuk goina apur bat berantza, baina buelta lortu ematie,
pizkanaka bagoaz. Pizkanaka bagoaz, bai. Adin guztietan gainera, okerrez banago, adin tarte zabala daukazu ez, ez da punta eskola horretan? Bai, a ber, dekoguz eskolan txikizena gazteena 6 urtekue, 18 arte, eta gero horre 29 pelotari gutxi gora bere dekoguz. Da gero ja senior nagusitzai gauzenok, pues gauz 18tik 62 urtera arte. Hor beste 40 inguru. Julen del Rio bezalako lagun bat, referente bat, zesta punta eskola horretan izateak ere lagunduko du zertxo baitu, ezta? Bai, ekuz beste batzu baita ere. Aber, hor gauze talde bate lan egiten, beste pelotarioi batzu baita ere, eta beste gazte batzu baita ere, deko Golasa, Gorka Ordandageri, Niker, Zagandana baita ere, eta bueno, hor gauz batzuk laguntzen Julenekin batera. Ba, jarraitu lanean, fin, Jon, eta animatu Julen behar ditu eta gaur animo horiek. Bai, mi eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai. Jon Zarandona, 6 urtetik 62 bitarte. Venga, Alex, Bada, Gasteizen zesta zaritzen denik. Bejon daiela. Venga, Julen, nuestro juego, Gernika Lumon, bakearen irian. Jaiala ipilotaleku zoragarrian. Ya está, Alex, ya está, Lehendabiziko jokoa aixe irabazi dute Ladutxek eta Mantzik, bigarrenean ere. Askoz gehiago izaten ari dira, 8-2, Ladutxeren sakea. Erki. ¡Aire, Julen! ¡Venga! Entra! ¡Alex! ¡Aire! ¡Ponte! ¡Hans! ¡Solo! Ez da indarra ematera joan, doitasunaren bila joan da, txapagaina eta ezkerrorma bilatzera, eta Erki egindakoa. Bera baino zabalerako harrapatuta zeukan Goitia, hemen txeguzue. Venga, segi, venga! Bai, darto gota dago, oso hili leinde. Venga, vamos! Pilota saia sartuta gero. Bai, eta gero oso ongi jeitsi du eta ezkerrorman sartu eta oso botea pala egin du pilotak. Bai. Lugo, 10 egindako Ladutxek. Partidatik partidara eraginkorrago Lapurtarra. Goitia! Eta hauek berriz hasieratik kontrola eta konfiantza galduta ez gabiltza bat ere eroso. Bai, ja oso etzituta ikusten di. Nahi da bala edo la tantu egin eta huelti moten hasi. Baina egiz esan ez die bape ez da biz bape ondo eta bape oso partidutik urten da. Vamos! Sakea Gamar, erreferak bi, ondo kendua. Aire! Erreboterako utzi behar, jasko hori ere, Mantzi. Moztu Goitiak, enman egin dio, eta abiaduraren poderioz lortutako tantoa. Antxe zegoen Mantzi, baina irriste egin du ezkerreko Orman. Horratx. Bai, apurua gehitxua urten bibala pentsatu dau, baina zabalera fundamo du, baina eskenien barrutik. Goitiak 6 egindako. Intenta mantener la bola dentro. Si te pilla ángulo, yo estoy jodido. Venga, Julen, venga, seguido, venga. Ahora. Eskarrik asko. Zegoena beurida, Zegoena. Zenba pilotak dara matzate, hogei. Berrogeita 5 minutu partida, giru ordu laurden, 211 pilotaka da. Atento, Eta 211 pilotakarekin, bigarren jokoa dezente aurreratua. Aurreko astelen eta baino askoz ere harinago doa partida. Venga, Julen! Aire!
Venga! Goitia. Voy! Aire! Voy si no. Venga! Vamos! Bueno, eskuina astindu du. Gasteiztarrak eta Ludok saskian errenditu ezin. Lau eta Venga, hamar. vamos! De nuevo, venga! Venga, ¿no? Zan alda, gaurko honetan pelota pesta bizela horren beste egun batzuetan ikusidan beste agian hotz gehiago itxen hasi da eta horrep bere efektu egiko da, baina esan da, naiz eta Goitia eta Del Riori oso pelota bizixe komeni, ez da ikusten, ez da berotzen, edo ez da era horretako pelota erik gaur nabaritzen. ¡Alex! ¡Alex, sale! ¡Vuelta ahí! ¡Voy si no! ¡Voy! Moztu. ¡No! Eta antxezegoen Julen. ¡Hostia! Guztaia jo eta kanporako bide hartu du pilotak. 11 eta lau. Con acabar el partido, Venga, muy bien. Bueno, neguan sartzear gara. Temperaturak behera egindu nabarmen azkenengo egunotan eta horrek pilotetan eragin zuzena izaten du. Eskukoetan, palakoetan, erremontekoetan eta zestakoetan. Eta gainerako espezialitateetakoetan eta oso litekeena da. Horrek eragin izana. Pilotak marroiei komeni bezain bizi ez egotea. Erki moztua. 5 eta 11. Goitiak egin duen 7. Moztuta 2. Julen, seguimos, Seguimos, venga. Vale, Sondo. Venga, va. Venga, Ludo, atento, Ondo kendua. Sale, Alex. Voy si no. Dottore la dutxe. Ideia garbi. Bai. Erabakitasunez. Bai. Lehen da biziko egunean etzen gaizki aritu, baina horixe falta izan zuen. Beste puntu bat, erasorako eta argitasun pixka bat, eta gauzak erabakitzeko garaian eta grina pixka bat falta izan zuen. Eta garesti ordaindu zuten. Baina gero bigarren egunean asko hobeto eta gaur 2 eta huts irabazteak, sekulako saria lekarkieke. Final erdietan sartzea lekarkieke. Bai, hela dutxe egiz esan beti izan dugun, pilotari bat oso kualitate handixe, baliabi asko, indartzue, fizikoki oso ondo, pelote duen eta oso ondo da biena, apurrak falta izako, bukatze hori, konfixantza hori, gaur erakusten da bien hori falta izako, eta hori daukenien edozein irabazteko gai da, eta oso pelotari arrezkutua. ¡Aire! Terregin pentsatzen ari zen. Joder! Hostia! Oinarrizkoenean huts egin du eta zenolako amorrazioa eman dion. 8 galdutako. Zenbaketan oso zorrotz izan gabe. 8 galdutako. Jarrita zegoen. Bai, inongo arazori badeik sartzeko izenda hori. Venga, Julen, venga, segi, venga! Baina etxituta ikustego. Eta gauzak, gaurko partidola jarraitu ezkero eta emoten da moduen ladutxek eta mantzik irabazi. Zan alda, talde honetan, igul bi favorito gitxien zine bikote bi zailtatuko dizela, Gorka eta Urreiztita Gorka eta Mantzita Ladu. Zira baten, jente geixenak beste bilek emongo bezan favorito, baina, azken batien amenen danak jokatzen dabe, danak erakusten dabe
zemat arteko joku edauken eta gauzak gogorroten eta horren erakusgai da hori. Venga, solo, dentro! Eta gero bikote bakoitzaren joko puntua eta eguna iritsitakoan gorputzaldi Septembre. Aire! Eta Urreiztik eta Gorkak lan egin dute, egiten ari dira, eta Ladutx eta Mantzi ere egunetik egunera zentratuago, hobeto eta gaur garaipen oso garbia lortu behar dute gainera. 14-5 lehen biziko jokoa inolako estakururik aitzakiarik gabea izan da, 15-8, hau oraindik ere errazago irabazteko bidean daramate. Ladutxeren sakea. Erki kendu hori ere. Bi pasarekin amaituko du partida. Bien tartera Ederki eta tanto. 15-8 eta 15-5. Bi joko eta huts irabazi dute. Ladutxek eta Mantzik eta honekin finalerdietarako sailkapena eskuratua dute. Eta Antxon Alberdi oraintxe pasatu da gure ondotik eta gaur partida hasi aurretik esan digu. Gaur lan gutxixiago ematen didaten, bat ere ez diote eman. Bat ere ez diote eman. Egunak izaten dira, egun batzuetan bata bestearen atzetik dena dudakoa, ukitu du, ez du, txapan izan da, ez da, eta gaur berriz ez da dudakorik izan. Bai, partiduak ez dauki inungo dudakorik, gero partiduera egiz izan, ez da izen dudako askumaten hasieratik oso nagusi, Mantzi eta Ladutx, joko eraginkorra, utz gitxikue, erakutsi dabe dikote handixe izela, eta nik usteot konfiantza osua sartzen zela finalderdiko ligaska horretan. Bai horixe, eta Ladutxek eta Mantzik postikoitza sailkapena lortu izanarena eta erakutsitako jokoarena eta konfiantzarena. Eta galtzaileek berriz hauek min bikoitza galdu izanarena batetik eta hain itxura kaskarra eman izanarena, beraien jokotik hain urrutik eratu izanarena. Oso urrutik, bai, batez ere Del Rio zango den du, Alesek ez dauki aukera asko, baina Alesek egiz esan, horren aldine maila asko daukien pelotari di bisek, eta ez da gaur ikusigune ez da euren benetako arpeixa. Beno, igo gailurantz berehala abiatuko dira. Urdinak eta bien bitartean hemen ikusten ari gara pilotariek egindako zenbait huts orain honetan. Hau Goitiak bien tartera egindako errematea eta Mantziri baztertu zaiona. Hau Ladutxek saskian errenditzerik izan ez duena. Hau bien tartera egindako errematea, hori erantzunik gabe geratu da. Eta galduak gutxi izan dituzte urdinek. Marroiek berriz ugari eta hainbeste erraztasun eman da. Oso luzea egiten da joko bakoitzean 15-erako bidea. Eta hurbildu ere ez dira egin. Lehenbiziko jokoan azkenengo tantoetan helburua zuten. Bueno, joko pixka bat hartzen dugun behintzat, zentratzen garen, geuri onera etortzen garen, baina nabarduraren bat edo beste bai, tantoren batean edo bestean zerbait egin dute, etor daitezke, baina ez dira etorri. Ez, hori guztu danon, hoxe nahi gendun publiku epe bai, apur bat hartzen bada hori, pixka partidue, kompetitibo jartzen bada eta apur bat sartzen badi, baina ezin izin dabe momento baten be
bestien jokure hurbildu. Lehiakor izaterik ez dute lortu. Eta aurrera egiteko aukerarik gabe geratutako bi bigoteren artekoa izango dugu datorren asteleeneko norgehiagoka, gaurko galtzaileak Goitia eta Del Rio batetik, Barandika eta López bestetik, eta haiek favoritoen artean sartzen zirenak, gainera. Bai. Badoaz gorantza, gaurko irabazleak. Se bajas. Pero si de derecha, es que no puedes jugar de derecha, tío. No te estaba quitando la pelota, estabas metiendo. Aquí hay que tener ahí atrás. Él sí desde el principio está entrado bien, luego perdida confianza y un poquito más altura, no sé cómo. Alegia, espero baino asko. Bai. Esaten handia, zigun Del Rio, que espero den mina itxi ez da bela lortu eskumia, zerrez harri dala dutx eskuma hori defenditzen eta hori gaku izen dela. Irribarrez, irabazle biak, hemen hor inguruan dituzten zaleen eskuzartak entzuten zituzten bitartean. Ane? Pozik datoz bai, Xavier, Mikel, gaur uste baino lasaiago irabazi alduzue, uste baino arrazago? Bueno, markari guzitza bat ez, baina, nik uste partidu guztionak ere partida hon bat bota deula, euran aukeranak kendun ditugu, gure jokoen deu, ez deu fallau, eta aurreko kuadroetan Ladutxek tantuak amaitxuin ditu asma guen deu, eta nik uste lanun bat inda zeula bai, ez? Hoy hemos visto a un Ludovic Laduch mucho más centrado. Sí, bueno, yo creo que hemos empezado súper bien y además la confianza estaba con nosotros y hasta el final, no sé por qué, ojalá no se pierde. Hoy os jugabais mucho hoy, había muchísimo en juego. Bueno, nuestra estrategia estaba de seguir la misma cosa contra Xavi y López. Jugamos nuestro juego, pero cada vez que tengo la pelota hay que rematar. Que se pasa bien, no bien, hasta que el partido se acabó tenía que hacer esto y hoy se funciona perfectamente. Has rematado mucho y uno de los mejores tantos del partido es tuyo. Vamos a verlo. Es el 14-5, el penúltimo tanto del partido. No el último, es el 13-5. Y ahora el 14. Ah, de acuerdo, sí, el 14 está llegando. Bueno, como has visto, Julen está por atrás, fue la estrategia. Rebote de Alex, espero que salga bien. Bueno, yo entro al 5, yo vi dónde está. Bueno, eso es fatal, no hay que mirar eso. No, bueno, sigue de la derecha, rebote adentro. Julen que está entrada con su derecha. Mikel, como siempre, que no falló. ¡Venga! Fue un tanto un poquito largo, ¿no? Ha sido un tanto muy duro. Ok. ¡Alex! Venga, solo, el rebote de Alex, está un poquito detrás, A este momento Mikel no me abra, entonces no sé qué hacer, entonces entró. Bueno, un poquito de suerte. Bueno, el tanto es largo, entonces Julen está a derecha, yo quedo por 4, va a ver lo que se va a pasar, quedo un poquito cerca del frontis, Julen no vi, picada, y yo estoy aire, entonces el fronto atrás está libre para mí, que tiro por la izquierda. Pues un punto que ha valido para que vosotros estéis en la liguilla de semifinales, que hoy era el objetivo. Mikel, gaur helburua final erdietarako txartel preziatua lortzea zen, eta lortu duzuen, nola gainera? Bai, helburu horrekin etorrega, helburua klarua zen. Bueno, horrekin ez ginen nahi, gure burua presiona, partida hon bat etxen zaiago hasieratik ondo dorten da, eta azkenean txartel hori lortu, ez? Partida honek ere balioko dizue esango dut, final erdietarako liga eskara konfiantzarekin heltzeko, ez da? Bai, hasieran ligillako 3 partiduan nik uste partida hona dute dela, ez? Naiz eta lehenengoa galdua partida oso gorra izan zian, aurrekoa irabazitxare partida hona dut eta hau ere golatxe izan da, ez? Honek azkenean nik uste konfiantzen mago egula semifinaletako, eta horrek burua goxan eruango du. Bikote gozatu gaurko garaipenaz eta honek Dakarren sariaz. Mila esker, zorionak. Eskerik asko. Eta estatistikak ikusi behar ditugu. Goitiak 3.302 metro egin ditu, Ladutxek 3.814 Abiadura motelean 148 Goitiak, 32 Ladutxek, 142 ertainean Goitiak, 55 Ladutxek,
eta 10 besterik ez Goitiak, bizian. Baina oso bizian hori bai. Sprint kopurua 17 Goitiak, 23 Ladutxek, azkarrenean 28,9 abiadura izan du Goitiak, 22 pasatxokoa Ladutxek, eta sprintik luzeenean 26 metro terdi egin ditu Goitiak. Egindako tantoak, 7 Goitiak, 14 Ladutxek, galdutakoak 5 Goitiak, 2 Ladutxek, alegia. Erdia galdu eta halako 2 egin Ladutxen datuak, askoz ere hobeak dira. Pilotakadak 47 Goitiak, oso gutxi, gauza onerako 78 Ladutxek. Hor Goitiaren metroak, eta non ibili den, oso aurrera joan da ere ibili da, pare bate dejadari erantzuteko esprini azkarraskoak egin ditu, biak alperrikako esprintak izan dira haiek, egin dituen tantoak, hor duzue nondik egindako erremateak izan diren. Atzean 4 egin ditu, moztuta 2, oso aurretik, eta sakez bat, Bipar eta Dotorea, denok ustekabean harrapatuz. Galduak, 5 esan bezala. Ludok, 3.814 eta 14 metro. 14 egindako asko. Ideiak argi, eta gauzatzeko garaian ere, oso fresko ikusi dugu, dejadaz egindakoak 5, 2 bereziki Dotoreak, moztuta egindakoak 3, Biparetaz 2, eta errematera menduratu denean basko asmatu du, ia denetan lortu du tantoa. Galdutakoak 2 besterik ez gainera. Del Riok 2.904 eta 4 metro, Mantzik 3.400 eta 317. Abiadura motelean 149 eta 46, ertainean 30 Del Riok 40, Mantzik eta abiadura bizian 111 eta 14. Sprintak 11, sprintik azkarrenean 22,3 kilometroko abiadura orduko, Del Riok 21,2 Mantzik, sprintik luzeenean 14 metro eskas Del Riok, gutxixiago Mantzik. Eginak 2 Julenek, 3 Mikelek, Del Riorentzat egindako kopurua, eskumati batentzat egindako kopurua kaskarra da, eta galdutakoena handiegia. Mantzik berriz 2 galdutako besterik ez, pilotakadak, 73 Del Riok, 49 Mantzik, eta gaur Goitia geratu da, pilotakada gutxi jota, nahi baino askoz ere gutxiago jota, eta bikoteak behar zuena baino askoz gutxiago sartuta. Del Riok esan bezala ibilitako metroak 3 kilometrora ez da iritsi. Eginak 2 izan ditu, 2 ere atzean eginak, eta 2 eskuinez aurkariak dantzan jarrita, baina galdutakoak hasieratik oso galtzaile. Lehenbiziko jokoaren hasiera izan du oso kaotikoa, kaskarra. Mantzik 3.400 eta 317 metro. Eginak 3, 3 atzean, bat 12 terditik, 8 terditik egindako bat ere bai, galduak 2, eta emaitza eztabaidarik onartzen ez duena, askoz gehiago izan dira lehendabiziko jokoan Ladutxe eta Mantzi, 15 eta 8, are eta alde handiago irabazi dute bigarrena, alegia 2 joko eta huts irabaztearekin. 4 puntu bildu dituzte, bat bera ere ez dute bildu Goitiak eta Del Riok, beraz aurrera egiteko aukerari gabe geratuak dira batzuk, eta besteek berriz badakite gaurko garaipenarekin finalerdietarako bildu beharreko puntu kopurua matematikoki lortu dutela, eta poz galanta, eta ez lortu dutelako bakarrik, erakutsi duten konfiantzagatik, eta elkarre zeinen ongi hartu duten ikusita, oraindik ere, poz handiagoa, eta gero finalerdiei begira ere, funtzionatzen ari gara, hori gauza ederra da. Bai, oso ondo ikustitxuaz finalerdiko ligi horreri begire.
eta elkarren arteko komunikazioak ere funtzionatzen du, elkar ongi hartzen dute, ikusten da ongi moldatzen direla. Kantxatik kanpo, eta beti laguntzen du horrek ere. Eta ordoaz, Iñaki Goiko etxearekin batera, Eraman enpresako kirol arduradunarekin batera, Goitia eta Julen del Rio eta Julen berriketarako gogo ondirik gabe biak ere oso burumakur gaur ez dira izan Goitia eta del Rio. Ez dute eman daukaten mailaren laurdenik ere. Eta konsolamenduzko txaloak dira hauek. Hane. Alaxe dira bai, Xabier. Bikote gaur ez da zuen gaua izan. Ez da, ez gara eroso ibili, pertsonalki triste, baina, bueno, orain beste partidua gelditzen zaigu, ontaz ba ikasi eta segitu behar. Alex, gaur nahi eta ezinean aritu zarete partida osoan zer, lehen setaren amaieran bazirudien berpizten ari zinetela, baina ez dala izan. Nire bentzete uneko eure mod, konfesantzarik eta bai eguna, baina landabe, espero negoen aldine partio eskasa gota duguk, euren biherra oso ondoin dabe, da, egiz esan, gustora, bapes. Julen, zer falta izan zaio bikote honi Unter series honetan? Bueno, bazgian ritmo falta, ez da. Lehenko partiduan ez ginen eroso ibili eta gaurkan hilabete terdi jokatu barik, bai ensaioak egin ditugu, baina ez da berdin, ez da. Ni hasieratik ez naiz eroso ibili, egia esan bai ensaioak egin ditugu eta ni oso gustora ibili naiz ensaioetan, baina partiduak beste gauza dira, beraz urrongorako gehiago prestatu. Alex, Julenek esan moduan, azkeneko partida bat gelditzen zaizue txapelketatik kanpo egonarren, behintzat hau zapore honarekin amaitzeko beste aukera bat daukazue. Aukeri behintzat ia espektakula burrat emoten bagu, da ia publiku behintzat posikisten bagu, gaurko partida asuntu baltz. Bikote, animo eta eskerrik asko gurekin izatearren. Bueno, gaur afaldu gabe oera, bia, zigortuta. Baina datorren astelenean izango dute ez sailkatzeko aukerarik, baina behintzat ze maila daukaten erakustekoa bai, saiatuko dira irabazten, saiatuko dira ikuskizuna ematen, eta horretan saiatuko dira beste bikoteko bikideak ere, Barandika eta Lopez ere, bi bikoteak aukerari gabe geratuak dira, baina orain arte erakutsi dutena baino askoz ere gehiago jokatzen dute, eta horretan saiatuko dira. Aurrez ordea, eskuzko eskaintza zabala izango dugu, lehenbiziko hitzordua, ostiral arratsean, Oiartzungo Madalen Soro pilotaleku ederrean izango gara. Salaberriak eta Kaskuek Zubizarreta eta Morga Etxebarria izango dituzte aurkari. Bigarren mailako txapelketan eta maila nagusikoan Jaka eta Imatz batetik, Pello Etxeberria eta Marti Jabestetik. Puntu bakarra dute baikokoek, alerik ez aspekoek. Tentsio handiko norgehiagoka izango da. Ibon, Ane, eskerrik asko gabon pasa. Eskerrik asko lankideok, eskerrik asko ikusentzuleok, aste ederra izan dezazuela.